etorriak San Telmo Museora. Gaur, neuroteknologiak giza garuna ulertzeko eta konpontzeko bidean izeneko hitzaldia dugu. Hitzaldi honekin, garunak erakusketaren inguruan antolatutako hitzaldi zikloa irekiko dugu. Erakusketa, apirilaren 15 arte izango du ikusgai. Garunaren funtzionamenduari buruzko ezagutzan aurrerapen handiak ikusten ari gara. Eta berean, ohartu gara, teknologiaren bidez gure adimenaren gaineko kontrola izatea posible dela. Eta mehatxu honek beldurra eman arren, ezin dugu ukatu aurrerapen hauek hainbat gaixotasun pairatzen dituztenentzat itxaropentsuak direla. Honetaz guztiaz, neuroteknologiaz eta neuroeskubideez hitz egingo digu gaurko gonbidatuak Aitzol Garzia Etxarrik. Bera, telekomunikazio ingeniaria, zientzia fisikoetan doktorea eta Donostia International Physics Centerreko ikertzailea da. Gaur egun, DIPC nanofotonika taldea eta nanoneuro proiektua zuzentzen ditu eta komunikatzaile zientifikoa ere bada, eta aurten jakiundeko kide izendatu dute. Aitzol, nahi duzunean, zure txanda. Tienes todo... Dana prest. Bueno, lehenengo eta behin eskerrak emanen dituzke, bai San Telmo Museoari, bai hemen hitz egiteko aukera emateagatik, baita ere garunak bezalako erakusketak Donostira ekartzeagatik. Niretzako plazer handia da, bai zientziaz hitz egitea, publiko orokorrari. Euskeraz gainea zientziari buruz hitz egitea ez dut esango ezala erraixa, baina aukera gutxi egoten dira. Siko horregatik ere bai, mil esker San Telmo Museoa, mil esker Marilis eta Susana ez dakit hemen dagon, baina eskerrik asko. Eta baita ere, arteen museo baten zientziaren inguruko erakusketa bat ikustea oso polita da. Ni beti defendatu izan dut, zientziak eta arteek azkenean helburu berdinak bilatzen dituztela, ez? Ezagutza, galdera handiei erantzun bat ematea, baina bide ezberdinetatik egiten diote aurre galdera horiei, ez? Orduan, zientzia museo, arteetako museo baten ikustea polita da, gaina erakusketa ikaragarria da. Ez dakitzen batek ikusi ez zuten erakusketa. Ez baldin bazaizu axola, altxatuko zenukete eskua ikusi ez zutenak? Oso, erdia gutxi gora bera. Erreferentzia asko egingo dizkiot erakusketari nire hitzaldian. Eta, jakitea arrentze puntutaraino gogoratuko zedaten, edo jakingo dezuten zertazari nahi zen, edo ez. Honekin, hasi egingo dugu, barkatu, listo. Giza garuna. Giza garuna, jakingo, dakizuen bezala, misterio ikaragarria da. Oso gutxi dakigu giza garunaren inguruan, eta hori asko dakigula. Zakit, ulertzen dezuten zer esan nahi deten, gauza pila bat dakizkigu garunaren inguruan, baina halata guztiz ere, garunaren funtzionamendua zein dan, erantzutetik oso urrun gaude oraindikan. Giza garunean 100.000 milioi neurona ditugu, bakoitzak, gure buruan hemen. 100.000 milioi. Ez dakit imaginatzen dezuten zeinen handia dan zenbaki hori, baina konparazio bat egitearren, esne bidean, gure galaxian, 100.000 milioi izar daude. Hau da, esne bidean dauden izar kopuru guzti horren, neurona adina ditugu gure buruan, ez? Eta, ze itxura dauka guzti horrek? Hau da, erakusketaren lehenengo referentzia, karri dudana. Oso artelan polita dago erakusketan, non metalez, ez dakit zehazki zertaz zer erabili duten margo hau marrazteko, baina hemen ikusten dituzuen gauzatxobek neurona individualak dira. Orduan, hau da, garunaren zatitxo baten, nola esan, ez dakit, xerra, fin bat, eta hor ikusten dituzue garunak ez neuronak. Ondo neuronetaz hitz egiterako orduan, Santiago Ramón y Cajal beti aipatu egin behar da, eta ez bakarrik hemen gertukoa dalako, naparra zan, nik ez nekin hau, ni zientifiko espainol hau eta beste, baina Petilla de Aragonen jaio edintzan, así que hor uzten dut. Santiago Ramón y Cajalek gauza ezberdin desente deskubritu zitun, baina gehien bat ezaguna da,
fisiologian Nobel saria eman zioten 1906 urtean, neurona zelula individual bat zela deskubritu zuelako. Nolabait esaten zaio neuronaren deskubridorea izan zala, ez? Eta zergatik esaten da hori deskubritu zuela? Momentu ordura arte, pentsatzen zalako, neuronak ezagutzen ziren. Neuronak gure burmuina zeluletaz eginda zegoela ezaguna zen. Baina pentsatzen zen, neurona horiek sare kontinuo baten elkartuak zeudela. Hau da, ez zegoela ezberdintasunik neurona batetik bestera, bide kontinuo bat zegoela pentsatzen zen. Eta Ramon y Cajalek deskubritu zuen hori ez zala horrela. Esaten da, neurona deskubritu zuela, Ramon y Cajalek agian benetan deskubritu zuena zen sinapsia. Sinapsia azkenean da, neurona baten eta hurrengoaren arteko tarte txiki hori, eta hor gertatzen diren mekanismoak seinale elektriko bat toki batetik bestera pasatzeko. Hori izan zen Ramon y Cajalen ekarmen handiena, baina Santiago Ramon y Cajal zientzialaria zen eta zientzialariok egiten ditugun gauza ugarien artean, baita ere edukazioa horre dago, ez? Alde batetik, klase ematea, nola baita esateko, baina hori ez du mundu guztiak egiten, nik ez dut egiten adibidez, baina bai doktorautza ikasleak ditugu, ez? Gure tesia edo gure doktorautza nik egin nun 2010 urtean defendatu nuen, ordutik gero ikerkuntza bide bat jarraitu, eta momentu batetik aurrera, beste gazteen tesiak zuzentzen ditut nik, eta Santiago Ramon y Cajalek ere bere garaian berdina egin zuen. Beste maila baten, esan behar dut. Gustatuko litzaidak niri berak egindakoak egitea, baina bueno. Hoietako ikasle bat, Santiago Ramon y Cajalen ikasle bat, izan zen hemen dakazuten hau, Rafael Lorente Deno, baita ere Espainian jaiota, Zaragozan, eta Estatu Batutara jundakoa momentu baten bere karreran. Orduan, Santiago Ramon y Cajalek neurona individuala isolatu zuen, nolabait esateko, esan zuen, burmuina neuronetaz osatua dago, eta Lorente Denok egin zuena izan zen deskubritu neurona hoiek sare rekurrenteetan antolatuak zaudela. Hau da, ez da bakarrik sare bat osatzen zutela, sare bat osatu daitekelako beti aurreruntz, nolabait esateko, ez? Ni zurekin konexio bat egin ezake, eta zu atzeko ilararekin beste konexio bat, eta horrela azkeneko ilara arte. Lorente Denok deskubritu zuena zen, azkeneko hilaratik lehenengo hilarara berriz ere konexioak zeudela. Hori da rekursioa, ez? Eta bueno, hori izan zen observazio bat, baina observazioaz aparte hipotesi bat bota zuen. Hipotesi hori izan zen, bere observazioan oinarrituta esan zuen, taldeetan konektatuak daudenez, neuronek taldeetan funtzionatuko dute seguraski ere bai. Hau da, ordenagailu arrunt bat, gaur egungo ordenagailu batek adibidez, transistoreak ditu. Transistore bakoitzak bere funtzioa duka. Baina azken finean, transistore bakoitzak bere gauza egiten du eta operazio matematikoek aurrera egiten dute. Lorente Denok esan zuena izan zen, agian neuronek multzoetan egiten zituztela oinarrizko operazio hauek. Zakit azaldu nahi zen, baina ez banan, baizik eta 10 artean nola baita esateko, gu 10ak hau egiten dugu. Hau gaur egun frogatzen ari den zerbait da, adibidez oso polita den zerbait, edo ni gauza hauek ikasi nitunean harritu eta gustatu zitean zerbait da, frogatua dagola gure amonarengan pentsatzen dugunean, nola baita esateko, amonaren metafora erabiltzen da testu liburuetan, baina, segurazki gauza guztiekin pasatzen da. Neurona multzo konkretu bat iluminatzen, pizten dela gure burmuinean. Ez dut argirik emititzen neuronek. Gero ikusiko dugu, trampa egiten baldin badugu, baietz, baina normalean gure burmuinean ez. Baina bai aktibatzen direla neurona konkretu batzuk eta neurona horiek bakarrik. Bestalde, horietako neurona bat aktibatzen baldin bada prozesu bat gertatzen dalako, beste guztiak ere aktibatu egiten dira. Orduan, gaur egun frogatzen ari da, gizon honek, pasadan mende hasieran nolabait pentsatu zuen hori egia zela baita ere, ez? Eta hau da, Santiago Ramon y Cajalen distipulo bat, edo doktorautza ikasle bat, eta bere hildotik, deskubrimendu handiagoak egiteragoaz. Nola funtzionatzen du neurona batek, nola funtzionatzen dute neuronek? Hemen ikusten dezutena, neurona baten marrazki bat da. Hemen erdian dagoen bulto handi hau,
neuronaren soma izena hartzen du, eta da neuronaren nukleoa, nukleoa ez, baina neuronaren funtsa, ez, parterik garrantzitsuena. Nukleo hontara, somara, ikuste dezute bide ezberdinak etortzen direla. Hauei dendritak esaten zaie. Hemendik etortzen dira beste neurona inguruko neuronen seinale guztiak hortikan sartzen dira neurona hontara. Ez dut esan, baina neuronek elektrizitatearen bitartez funtzionatzen dute. Ez gure etxeko kableetan daukagun elektrizitatea, hori elektroiak dira, mugitzen diran elektroiak hau eta beste. Biologian normalean ioiak dira, hau da molekula kargatuak dauden molekula partikularrak, baina azken finean berdina da. Dira karga elektrikoak alde batetik bestera mugitzen eta seinale batzuk transmititzen. Orduan, seinale horiek beste neuronek gure neurona hontara dendriten bitartez bidaltzen dituzte, soma dela kontan seinale guztiak batu egiten dira, ia hauek intentsitate simboloa dira, ingeniero bezala, azkenean zirkuitoetan pentsatzen dut batzutan, eta hemen batuketa bat gertatzen da, soman seinale guztien batuketa bat gertatzen da, eta iritsi dan seinale hori threshold edo, maila batetik gora baldin badago, neurona honek erabakiko du urrengo neuronei seinale bat bidaltzea. Eta orduan esaten zaio, potentzial de akzion, hau ez dut euskeratu eta barkamen eskatzen dizuet, baina akzio potentzial bat sortzea erabakitzen du neuronak eta urrengo neuronei bidaltzea. Oso garrantzitsua urrengo diapositibatan erakutsiko dizuetan ulertzeko, elektrizitateaz baliatzen direnez neuronak, elektrizitatea erabili dezakegu baita ere, edo gailu elektrikoak erabili ditzazkegu, neuronetan ze gertatzen ari den ikusteko. Eta ez hori bakarrik, neurona bat baita ere kanpotikan exzitatu dezakegu elektrizitatea erabiliz. Hemen ikusten dezuten marratxo urdin hau, ez da ezer, PowerPointen marraztu dudan triangelu bat da, azken finean, baina errepresentatu nahi duena da kable txiki bat neuronan jarri dezakeguna edo askotan jartzen dana, baita ere pipeta bat, esperimentuak depende nolakoa diran, gauza bat edo beste egin daiteke, baina kable honen bitartez edo gailu honen bitartez gu neuronaren seinalea irakurri dezakegu, elektrikoki zenbat kargatua dagon edo deskargatua dagon, eta baita ere neurona hori piztu dezakegu kanpotik hortikan elektrizitatea sartuz. Hau da neurona bakar baten funtzionamendua. Espero dut ulertu izana, ez da, nik uste bestela berriz esplikatuko banu ulertuko zenuketela, ez da oso komplexua. Hala eta guztiz ere burmuina oso komplexua dela badakigu, ez? Orduan, urrengo galdera da nola ulertu dezakegu garun osoak nola funtzionatzen duen. Oraindik ez dakigu, eta esan dizuedan bezala, oraindik urteak falta dira, ez dakit zenbat, asko izan daitezke, nire ustez asko falta dira oraindik eta burmuinaren funtzionamendua guztiz ulertzeko. Baina argi daukaguna da neurona bakoitzaren funtzionamendu individuala ezagututa nahiko ez dela izango. Hori ja dagoeneko nahiko argi daukagu. Neurona multzo handien funtzionamendua ikertu behar dugula ja gaur egun argi daukagu, eta nola egin hau. Hau da, erakusketako ekarri dudan bigarren zatitxoa, hor aurkitu nuelako, gailu hau ikusten duzunez, hemen eskultura baten, buru baten eskultura bat daukagu, eta hemen ikusten duzute, gailu bat dagoela, eta hemen ikusten dituzue pintxito antzeko batzuk. Gailu oso hau eraikia izan zen, hemen irakurri dezakezuten bezala, neurona multzo ezberdinen seinaleak neurtzeko aldi berean gizaki batetan. Hala eta guztiz ere, gogoratu esan dugula, garunak ditula 100.000 milioi neurona. Hemen ikusi ditzazkegu ezakit, gehienez 10 kable. Honekin ez goaz inora. Hau ere oso zarra da, ez dakit zenbagarren hamarkadakoa izango da, baina orain dela urte askotakoa da, eta bestalde gure burmuinera sartzeko burua zulatu behar dugu baitere. Hau da, hau iraganeko zerbait da, gaur egun ez luke inorrek onartuko horrelako esperimenturik egitea, eta ez dira horrelako esperimentuak egiten, lasai egon, baina bai egiten direla beste modu batzutako ikerketak eta frogak medikuan, burmuinean zerbait gaizki ezabilenean adibidez, ez. Ez dakit horrelako makinaren baten egon zeraten noizbait, ni zorionez ez, oraindik, baina
Barkatu, existitzen dira teknikak, ez? Erresonantzia nuklearra, adibidez, eta horrelako teknikak, eta hauen bitartez gaur egun garunaren funtzionamendua ikertu dezakegu, baina nolabait esateko aktibitate lainoak ikusi ditzazkegu gure garunean. Hau da, neurona multzo handien aktibitate kolektibo bat ikusi dezakegu. Baina neurona multzo handi bat esatetenean, esaten nahet, 100.000 neurona batea aktibatzen direla, eta azkenean lainotxoak ikusi ditzazkegu, eta esan dezakegu, zonalde hau aktibatzen ari da, beste zonalde hau aktibatzen ari da. Hala eta guztiz ere, gauzak ondo egiteko, neurona bakoitzaren, neurona individualen konportamendua nahi dugu neurtu. Ez dakit noizbait 1.000 milioi neurona horien aktibitatea aldi berean neurtzeko gai izango geran. Baina, hala eta guztiz ere, zientzialari ok nahiko erotua gaude, eta plan handiak ditugu, ambiziosoak ea nola baita esateko, eta orain dela ja urte batzuk, uste eta 2000 eta Obama oraindik zegoen, 16-17an gertatu zen, ikusten dezuten zientzialari multzo handi honek, eta bereziki hemen daukazuten beste zientzialari espainola, Rafael Justek, konbentzitu zuen Barack Obama, konbentzitu zuten guztien artean Barack Obama, 6,6 bilioi dolar 15 urteetan inbertitzeko ondorengo helburuarekin. Dala, justo orain esan dizudan helburua. Gure garuneko, beraiek pixkat, beste modu baten espresatu zuten, zala ugaztun baten burmuinaren neurona guztiak, denbora errealean ikusteko gaitasuna lortzeko. Hori izan zen beraiek Obamari proposatu ziotena, eta Obamak baietz esan zuen. Proiektu honi edo ekimen honi erderaz iniziatiba Brain, inglesez Brain Initiative deitzen zaio. Eta 2018an hasi zala ofizialki dirua eman zietela hori martxan jartzeko. Eta oso ondo dijoa, honen atzetik gero Europak antzeko proiektu bat jarri zuen martxan, Japonek beste bat, Txinak beste bat, proiektu internazional bat jarri zen martxan, eta ordutikan gutxi gora bera diru asko inbertitzen ari dira gobernuek horrelako ikerkuntzak egiteko. Beranduago esan behar nun, baina orain esango dut, zergatik nahi dugu garuna ikertu maila honetaraino. Alde batetik gizakiak garelako, eta batzuei gustatu edo ez gustatu, animali kuriosoak gera, eta galderei erantzun bat eman nahi diegu beti. Misterio bat aurrean daukagunean, misterio horri erantzun bat ematen saiatzen gera. Zientzia erabiliz, edo beste artea erabiliz baita ere, edo beste edozein modutara baita ere. Ez gea lasai gelditzen, historia batek ez digunean esaten hau horregatik gertatzen da. Orduan alde batetik kuriosidadea dago, eta nire ustez zientziaren motorerik handiena kuriosidadea da. Baina, kasu honetan, ikerkuntza hauek garrantzia asko zera handiago bat daukate. Garuneko gaixotasun asko daude gure inguruan, edo gure artean esan genezake. Garuna ondo ulertzen ez baldin badugu, gaixotasun horiek ez ditugu inoiz ondo ulertuko. Gutxi gora bera edo gainetikan, edo kausak, edo efektuak guzti hori bai ulertu dezakegu pixkanaka eta gerozta gehiago ulertzen ari gera, baina azkenean gaixotasun serio bat sendatzeko benetan ulertu nahi dugu gaixotasun hori. Hori lortzeko garuna ulertu beharko dugu. Eta horretarako egiten dira ikerkuntza guzti hauek azken finean, edo horregatik inbertitzen dituzten beste milioi edo bilioi gobernuek ikerkuntza hauetan. Azkenean, gure bizitza hobetzea da helburu finala nolabait esateko. Nola dijoaz ikerkuntza hauek? Orain dela hilabete bat, pasadan urteko abenduan, publikatu zen Nature aldizkarian, Nature aldizkaria, zientzian dagoen aldizkari garrantzitsuenetariko bat da, Nature eta Science, bi daude garrantzitsuenak, horietako baten, aldizkari osoa dedikatu zioten azkeneko aurrekuntza hauei, garunaren ikerkuntzaren inguruko aurrerakuntza guzti hauei dedikatu zioten ale osoa. Hori oso gutxitan gertatu den zerbait da, baina emaitza ikaragarri gehiegi zeuden aldi berean, eta hori egitea erabaki zuten. Beraien artean, edo emaitzetatik bat nabarmentzearren, arratoi baten neurona guztien atlas bat publikatu zen lehenengo aldiz. Hau da, oraindik gure garunaren atlas bat ez daukagu,
publikatu zuten multzo hortan baita ere lehenengo borradore bat, hau da nolabait esateko, baina arratoi baten garunaren neurona guztiak identifikatu, sailkatu, mota ezberdinak diferentziatu, hau eta beste egitea lortu egin dute gaur egun. Kontutan izan, hau ez dela lehen aipatu dudan helburu handi hori. Hau da, atlas bat. Hau da, karretera guztiak nolabait esateko mapeatu dituzte, baina aktibidadea ez dute aztertu. Gehiegi izango litzake hori oraindik. Baina, hala eta guztiz ere, kriston emaitza dau. Bestalde, naiz eta oraindik ugaztun baten neurona guztien seinaleak aldi berean neurtzeko gai ez geran, beste gauza harrigarri batzuk egiteko gai bagera bai. Hemen ikusiko dezuten animalitxo hau, ikusten dezute, medusa baten antzekoa da, hidra izena dauka, eta evolutiboki, nolabait esateko, animali zarrenetarikoa da. Hidra batek neuronak baditu, sistema nerviosoa badauka, baina oso sistema nervioso txikia dauka, usteet milaka neurona dituela. Eta horrelako animali baten neurona guztien aktibidadea neurtzea posible da gaur egun. Eta hemen ikusten dezuten bideoan, ikusten dezute argi puntutxo batzuk ikusten dituzu, ez? Argia dagoen puntu bakoitza da aktibatua dagoen neurona bat. Eta orain, berriz ikusten baldin badugu bideoa, ikusiko dezute. Animalia kontraitzen danean, neurona konkretu batzuk pizten direla. Orduan, ez da, oraindik, ez da esperimentu txikia, esperimentu handia da. Hala eta guztiz ere, handik urrun gaude, gure garunan horrelako esperimentuak egitetik ez, baina, kasu honetan, identifikatuko zuten, zen neuronak aktibatzen diren, mugimendu fisiko konkretu bat egiten duenean animaliak, ez? Nola lortu dute hau? Bueno, ez da oso zaila, baina ez guztiz erraixa ez dara. Hemen dakazue arratoitxo baten irudi bat, marrazkitxo bat. Ez dut aipatu, baina, gero aipatuko dut. Esan dudan bezala, neuronak aktibatzen direnean argia emititzea lortzen dute. Esperimentu honetan. Nola lortzen dute hori? Arratoiaren garunean virus bat injektatzen dute. Virus horrek garunaren zonalde bat nolabait esateko konkistatu egiten du, ez? Hor, bere material genetikoa uzten du, hau eta beste, eta bere helburua lortzen du, dela zonalde bat konkistatzea. Virus honek egiten duena arratoiaren garunean da mutazio genetiko bat eragiten du arratoiaren neurona horietan. Eta orain, mutazio genetiko horrek egiten duena da proteina berezi bat espresatzen du, neurona guzti horien kanal baten inguruan. Biologiaz gutxi baldin badak ez dute, ez preokupatu, ulertuko ez dute. Azkenean lortzen duena honek da, neurona aktibatzen den bakoitzean, sintetizatu dan edo, espresatu dan proteina berri honek argi pixka bat emititzea lortzen du virus honek. Teknika honi kaltzio mikroskopia deitzen zaio, eta gaur egun oso aurreratua dago eta neurozientzialarien tresnari garrantzitsuenetariko bat da gaur egun. Hala eta guztiz ere, esan dudan bezala, modifikazio genetikoak behar dira horrelako teknika bat erabiltzeko. Horren ondorioz, badakigu gizakiotan ez degula printzipioz inoiz erabiliko. Zergatik esaten dut hau, badaudelako kodigo etiko oso zorrotz batzuk, kodigo batzuk zeintzuk esaten duten zerekin daiteken eta zerez, eta gaur egun modifikazio genetikoak ezin dira egin gizakiotan, antzeko gauza batzuk egin daitezke, eta hori beste hitzaldi bat emateko hain ematen du, baina gaixotasun oso serio batzuk ari dira lehenengoa orain dela hilabete pare bat, aprobatu zuten medikamendu bat, modifikazio genetiko txiki batzuen bitartez, gaixotasun bat sendatzeko, ari dira gauza bek egiten, baina horrelako esperimentuak ez dut uste inoiz egingo ditugunik izakiotan. Bestalde, hemen beste bideo bat daukat, antzeko zerbait erakutsiz, kasu honetan arratoi baten burmuina da, arratoia bizirik dago, eta hemen ikusten duguna da berdina. Puntito horiek dira zen neurona aktibatzen ari diren argia emititzen dute, hau da mikroskopio baten irudi bat. Ikusten dituzuen karratu ezberdinak dira, burmuinaren plano ezberdinak. Hau da, neuronak planoetan antolatuak daude, esan dezakegu, nolabait ladrilloak izango badia bezala, eta mikroskopio onak erabiliz, edo modernoak erabiliz,
ikusi dezakegu plano batetan ze gertatzen den, urrengo planoan ze gertatzen den, urrengo planoan ze gertatzen den, eta barrez. Eta, hemen ikusten dezutena, berriz jarriko dut, da, kubo txiki baten, nolabait esateko, ez plano bakoitza baldin bada horrelako irudi bat, azkenean kubo bat osatzen dugu, arratoi baten garunaren zati txiki baten, ze gertatzen ari da neurona ez neurona ikusteko gai gera. Bestalde, ura edango dut, eta aurrera egiten dugu. Ondo. Orain arte azaldu dudana da, garuna ulertzeko zer egin dezakegun. Azaldu dizuet ere bai, hau oso garrantzitsua dela, gaixotasunak ulertu eta sendatzerako orduan. Baina orain, imaginatu dezagun etorkizun bat non garuna ulertzen dugun, eta gaixotasun bat ondo ulertzen dugun, ez? Eta gure garuna ordenagailu bat izango balitz bezala, esateko gai izango bagina, hemen faiatzen duena, dira, 2 transistore hauek eta 4 erresistentzia hauek, hau eta beste. Gure neuronen konportamendua aldatzeko gai ez baldin bagera, naiz eta gu gaixotasuna oso ondo ulertu, nola konponduko dugu gaitz hori, ezinezkoa izango litzake, ez? Gaur egun, medikamenduekin egiten dugu hau, medikamenduek efektibidade bat daukate, eta ez da txikia, baina Rafael Juste lehen erakutsi dizudan neurozentzialari horrek nire kolaboratzaile eta lagun mina da, eta askotan esaten du gaur egun eta erderaz esango dut, que matamos moscas a cañonazos, nolabait esateko, ez? Gaixotasun bat dauka pertsona batek, medikamendu bat ematen diote, medikamendua efektiboa da, pertsona hori sendatu dezake, ona da pertsona horrentzat, baina medikamendu horrek egin behar duena, baina gauza askoz ere gehiago egiten ditu, ez? Efektu sekundario asko daude, hau eta beste, eta gustatuko litzaiguke garunean gauzak askoz ere hobeto egitea nolabait esateko, ez? Horretarako, esan dudan bezala, metodoak behar ditugu ere bai, garunaren konportamendua aldatzeko beharrezkoa danean. Erakusketan gaur goizean 2. aldiz egon naiz, benetan pena merezi du ez datenak egon, 2. aldiz gon naiz eta pila bat disfrutatu dut 2. aldi hontan. Topatu dut bideo bat, 60. hamarkadakoa, gizon espainol batek egindako esperimentu batena. Ez dut bideoa jarri nahi izan, ez dalako oso atsegina, eta zei gustatu, baina gizon honek 60. hamarkadan lortu zuena zen, elektrodo batzuk zezen baten burmuinean jarrita, elektrodoen akzioari esker, hemen esaten du, zezenaren erasotzeko desioa desagertarazi zuen berak nahi izan zuenean, ez? Botoi bati eman, elektrizidadea sartu burmuinean, elektrodoak toki estrategikoetan kokatuak egongo ziren, suposatzen dut, eta horrekin konportamendua aldatzeko gai izan zen. Nik ez nekin, 60. hamarkadan horrelako esperimentuak egiten ziranik, baina egiten ziren, baita ere Espainian are gutxiagore, eta nolabait esateko, pixkat kutrilloa zirudin, ikusten baldin ez zute bideoa, nolabait esateko impresionatzen du, porque dirudi, edozein kapea, edozein erdi txikiko kapea bat, ez? Baina, badago jende kuriosoa, toki guztitan, eta, esperimentu hori horrela egintzan, garai hartan, baina, gaur egun gauzak ezberdin egiten dira. Leheno esplikatu dizuet, azaldu dizuet, nola virus baten bitartez, mutazio bat induzituz neuronetan, neuronek argia emititu dezaketela, aktibatzen diranean, kontrakoa ere lortu dezakegu gaur egun. Hau da, neurona batzuk iluminatuz, eta virus bat erabiliz mutazio genetikoak hau eta beste, orain kontrakoa lortu dezakegu. Argia erabiliz, neurona multzo bat iluminatu, eta orain proteina berezi bat espresatzen duten neurona horiek, aktibatu argia emititu beharrean, argia detektatzen dutenean aktibatu egiten dira. Ulertzen dezute, leheno aktibatzerakoan argia emititzen zuten, orain argia jasotzen dutenean aktibatu egiten dira. Ondo, hori erabiliz, hemen ja hasten gara animalien bideoak ikusten. Eta aprobetxatuko dut, hitz pare bat esateko, erakutsiko ditut. Animalia, hemen arratoi baten esperimentu bat ikusiko dugu, ez da ezer oso bortitza ikusten, ez da odolik ikusten, ez da ezer, eta hemendik gutxira ikusiko dugu Parkinson daukan pertsona baten tratamendu bat, eta bizkarrezurra puskatua daukan pertsona baten bideo bat ikusiko dugu. Ez dira desagradableak, baina badakit agian, sensibilidadeak ikutu ditzazketela, orduan abisatzen dizuet, por si acaso, norbaitek aldegin nahi baldin badu aldegin dezala, ez da ezer impresionantea, bideo politak dira,
gizakietan ikusiko ditugunak, ez da ez itxusia, baina bueno. Bueno, kasu honetan, erratoiaren kasuan, ikusiko duzutenez, lortu zutena izan zen. Ikusten duzuten kable hau fibra optiko bat da, zuntz optiko bat, hortikan argia sartu dezakegu eta kable bat izango balitz bezala argia gidatu dezake arratoiaren burmuinera, ez? Argia piztuta dagoenean, ikusten baldin baduzue arratoiak jan egiten du, eta argia itzaltzen denean, arratoiak ez du jaten. Orduan, esperimentu honen atzean zer dago? Identifikatuko zuten ze neuronek edo ze neurona multzok kontrolatzen duen animalearen apetitoa, eta modifikazio genetiko hauek erabiliz, orain argia emititzen dute, neurona horiek edukiko dute hor proteina hori aktibatuta, eta orain animaliak jaten du argia ematen diogunean, eta argia itzaltzen denean ez du ezer gehiago jaten. Horrela, honen antzerako esperimentu pare bat gehiago ikusi izan ditut, ez askoz ere gehiago, azkenean horrelako gauzak nahiz eta, konfliktiboak ez da hitza, baina polemikoak izan arren, egin behar dira baita ere, gauzak funtzionatzen dutela demostratzeko, ez? Ikusi nuen beste bat izan zen, arratoi bat kotxe teledirigido bat izango balitz bezala, kontrolatzen zuten bideo bat ikusi nuen hortikan ere bai, aurrera, atzera, eskuinera eta ezkerretara argia erabiliz, eta horrelako gauzak. Baina, notizio hona da, gauza teknika hauek erabiliz baita ere, arratoietan gaixotasunak sendatzeko gai direla gaur egun baita ere. Orduan, hortxe dijoa. Hala eta guztiz ere, lehen esan dizuetan bezala, gizakietan aldaketa genetikoak debekatuak daude, orokorrean, eszepzioak baldin badaude ere, oraindik ez dut oso ondo ulertzen zergatik dauden eszepzioak, baina badaude eszepzioak. Baina, printzipioz, teknika hauek, erakutsi ditudan teknika hauek, ez ditugu inoiz gizakietan aplikatuko. Hala eta guztiz ere, beste teknika batzuk bai aplikatzen direla, eta orain dela denbora asko, gainera. Teknika hauei edo gailu hauei ditzen zaie garun ordenagailu interfazeak, eta egiten dutena ondorengoa da. Lehen esan dizuet, elektrodoak edo kabletxoak jarri ditzazkegula, gure garunean, eta neurona multzo konkretu batzuk aktibatu edo desaktibatu, ez? Hori horrela dela aspaldi dakigu, eta horrelako gailuak erabiliz gaur egun gaixotasun batzuk sendatu ez dituzte sendatzen oraindik, baina gaixotasun batzuen efektu larrienak bai sendatu ditzazketela medikuek gaur egun, eta orain dela urte desente baita ere. Adibide bat jartzearren, hau hemen marrazki bat ikusten duzute, hemen ikusten duzute gailu elektroniko bat, adibidez, eta hemen ikusten duzute manta txiki bat bezala, ez? Hau da pertsonaren garuna, eta garunaren gainean, kanpoko gainezalean, ikusten dituzuen puntu txiki hauek, elektrodoiek dira kontaktu elektrikoak, nolabait esateko, eta jartzen dute manta txiki hori, garunaren gainean, eta hemen pertsonak daukan gailua da ordenagailu txiki bat, nolabait esateko, edo kontroladora txiki bat. Kable bat dauka honek, eta kable honen bitartez, elektrizidadea sartu diezaiokegu, zatik plurale entzegiteten, nik ez ditut horrelako esperimentuak egiten, baina hemen Donostin egiten dira, jakin ez dela. Eta ordenagailu bat konektatu dezakegu guzti honi, gauzak lortzeko eta horrela, ez? Gaur egun 100.000 pertsonatik gora erabiltzen dituzte gailu hauek. Ez dakit entzun dezuten, gainera badaudela enpresa desente horrelako gauzak egiten dituztela. Elon Musk famatuak, adibidez, bere enpresa propioa dauka, Neuralink izenekoa, horrelako gailuak garatzeko. Zertarako erabiltzen dira gailu hauek, esan dudan bezala gaixotasun oso larrien efektu txarrak gutxitzeko edo kontrolatzeko. Hemen dijoa Parkinsonaren bideoa, eta bideo hau baita ere erakusketatik atera dut, hor dakazute erakusgai, informazio gehiagorekin. Bideoa inglesez dago, zike volumena jetxe egingo dut. Inglesa ulertzen baldin badizute, barkamena eskatzen dizuet, baina esplikatuko dizuet pixkat. Gizon hau oraintxe bertan azaltzen ari da, ni oraintxe bertan azaldu dudana. Berak daukala txip bat implantatua garunean, eta bere burutik kabletxo bat ateratzen dela, bateria batekin, eta eskuan dakazuten eskuan daukan gailu horri konektatua dago txip hori. Orduan, azaltzen du baita ere berak Parkinsona daukala, eta momentu baten orain gailua itzali egingo dut, ikusiko dezute ze gertatzen den. Batean dardarka hasten da,
eta ez dakit ez da hitz egiteko gaidan, baina bueno, Parkinsonaren efektu txar guzti hauek aktibatzen zaizkio, ez? Momentu batetik bestera, gailua berriz piztu egingo du, eta efektu guzti hauek june egingo zaizkio momentu batetik bestera. Interneten bilatzen baldin badezute ez dakit, egin beharko zenuketen, baina bueno, horrelako bideo asko daude zergatik, teknika hauek orain dela urte asko ja erabiltzen direlako, hau ez da zerbait berria. Ni gai hauetan ikertzen, orain dela 6-7 urte hasi nintzen, gutxi gora bera, horrelako lehenengo bideoa ikusi nuenean, ni pentsatzen nuen hau izango zala, Houstoneko klinika superguai baten egiten zen zerbait, eta halakoren bat, baina bueno, gero kontatuko dizuet, Euskal Herrian, talde bat osatu dugu, gero kontatuko dizuet, baina bueno, talde hori osatzerako orduan, Ander Ramos izeneko kolaboratzaile bat topatu genuen, gaur egun laguna eta lankidea, eta berak kontatu zidan, berak azaldu zidan nola funtzionatzen zuten gauza guzti hauek, eta berak kontatu zidan, hau ez dela ezer modernoa, 80. hamarkadan Donostian egiten zala dagoeneko. Eta esan nion, nola dakizuzu guztia, ez dakit norbait ni pentsatuz, pazienteren bat gertu edukiko zula olako zerbait esan zian ez, bere aita zala zirurgia egiten zuen pertsona. Eta bueno, aspaldiko kontua da hau, eta benetan efektu onuragarriak ekarri dizkio jende pila bati. Asko insistituko dut honetan, badakit beldurra mate dutela gauza hauek, niri ere beldurra maten didate, baina bueno, kontutan eduki behar dugu, zerbait onerako egiten dirala, eta gauza ondo kontrolatuta baldin badaude, hortik ez gerala pasatuko, ez? Bueno, oso ondo, hau Parkinsonaren inguruan, ikusi ez zuten nola itzaldi eta piztu, eta sintoma guztiak etortzen zitzaizkion eta ez. Hau ere, orain dela oso gutxiko ikerkuntza baten emaitza da. Ez dakit hau inglesez audioa daukan, edo ez, baina bueno. Hau bai dela, orain dela pasadan urteko zerbait. Osea, pasadan urtetik atzera ezin zan ezer egin. Berriz atzera jarriko dut. Kasu honetan, bideo honetan ikusiko duguna da mobilidadea galdu zuen pertsona batek, akzidente baten bizkarrezurra puskatu, mobilidadea galdu, eta aulki baten geratutako pertsona bati mobilidadea berreskuratzeko aukera eman zioten orain dela pasadan urtean, eta ikusiko duzuten bideoan da horren froga nolabait esateko, ez? Nola lortu zuten hauek? Ikusten duzute berriz ere hemen daukagula pertsonaren garunaren gainean manta antzeko horiek, elektrodoekin, eta elektrodoien bitartez, gai izango dira bai garunaren aktibidadea neurtzeko, ez neuronaz neurona multzo handietan, baina lata guztiz ere funtzionatzen du, eta baita ere neurona multzoen aktibidadea eragiteko gai izango dira. Hortikan kable batzuk ateratzen dira, kable horiek ordenagailu batera doaz. Ordenagailuan, gero azalduko dizuet ze gertatzen den, baina ordenagailutik beste kable batzuk ateratzen dira, eta hemen ikusten dugu, kable horiek orain konektatzen dira, lesioa eta gero pertsonaren bizkarrezurrean, ulertzen dira zute spinal cord, orain ez ditatzen euskeraz, baina bueno. Orduan, ze gertatzen da? Burmuinean dituen elektrodoen bitartez, beraiek kapazak dira identifikatzeko zen momentutan edo zen mugimendu nahi ditun pertsona horrek egin. Ondo? Ordenagailuak prozesatu egiten du informazio hori, eta esaten du, pertsonak eskubiko hanka mugitu nahi du, nolabait esateko, ez? Eta baita ere, ordenagailuak behin hori jasota, badaki ze seinale transmititu behar ditun pertsonara bueltan, pertsonak eskubiko hanka mugitu dezan, ez? Nola lortzen den guzti hori, adimen artifiziala erabiliz. Hau da, ez dakigu zehazki ze neuronak aktibatzen diren, eta ze neurona aktibatu behar diren mugimendua lortzeko hau eta beste, baina behin eta berriz esperimentuak eginez eta ordenagailuari esanez, esperimentu hontan pertsona honek hau egin nahi zuen, esperimentu hontan pertsona honek hanka hau mugituzun. Horrela, milaka eta milaka esperimentu eginez, ordenagailua kapaza da jakiteko ze seinalek esan nahi duten zer, eta ze seinale transmititu behar diren zerbait lortzeko. Hori, adimen artifizialaren misterio bat da, eta adimen artifizialaren aukera potente ugarietako beste bat, ez? Baina, ikusten duzuenez, bideoa ikusi duzute, eta ikusten jarriko dut berriz, nik ez dutelako ikusi, baina pertsonak bere mobilidadea, pixka traketx baldin bada ere, baina berreskuratu ahal izan du. Azkenengoz, erakusketako beste adibide bat erakutsi nahi nizuen,
Nik erakusketan hau ikusi nuenean, enun ulertu zertzen, ez? Mobil baten irudia handi bat dakazute erakusketan, eta mobilean esaten du, kaixo mundua, tweet motza, progreso, aurrerapen monumentala, ikaragarrizko aurrerapena. Ze gertatzen da hemen, edo zergatik dago hau erakusketan, tweet hau, ELA gaixotasunaren ondorioz komunikatzeko gaitasuna galdu zuen pertsona batek idatzi zuelako horrelako gailu baten bitartez. Beste adibide bat da, hemen gainera argi ikusten dira bai alde onak, bai alde txarrak, ez? Alde batetik komunikatzeko gaitasun osoa galdu duen pertsona bati komunikatzeko gaitasuna ematen ari zea, ez? Ez dut uste inor pentsatuko duenik hori txarra danik, ez? Hori ikaragarria da, ikaragarri ona. Baina bestalde, honek irikitzen ditu ateak ere bai, gu gailuak eramateko buruan, pentsatuz, interneten bilaketa bat egiteko, nolabait esateko, edo, hau da, dirua egiteko aukerak irikitzen ditu, eta horrekin, gauza txarrasko gertatu daitezkela, nik uste guztio pentsatu dezakegula, ez, momentu baten. Pixka bat luzatzen ari naiz, baina kontatu nahi dizuet, motz baldin bada ere, Euskal Herrian zer egiten ari garain, edo zergatik azkenean ni nagoen hitzaldi hauek ematen, nire ikesketak eta bar beste hildo batetik juntziren, eta gaur egun gauza hauetan egiten ditut ikerkuntzak, baina esan bezala ni telekomunikazioetan ingenerua naiz, fisikan doktorea, eta ze letxe zain naiz ni neurozientziai buruz hitz egiten, ez? Oin azalduko dizuet. Erakutsi dizkizuedan implanteek ebakuntza oso agresiboak behar dituzte. Hau da, azken finean, pertsona baten burua ireki egin behar da, hor ebakuntza bat egin, arrisku handiak daude, garuna oso sensiblea da, ez dugu guztiz ulertzen, eta ebakuntza horiek egitea ez da guztiz desideragarria. Beharrezko baldin bada, egiten da, ez beste ebakuntza askotan bezala, baina aldi izango bagenu gustatuko litzaiguke antzeko gauzak lortzea ebakuntza horiek egin gabe. Eta bestalde, badaude teknika batzuk ebakuntzarik gabe garunaren seinaleak irakurtzeko eta garunean seinaleak induzitzeko, baina aldaketa genetikoak eskatzen dituzte eta ez daude gizakiotan baimendutak eta ez dira egongo baimendutak. Rafael Juste izeneko ikerlari hori lehen erakutsi dizu dena, Obama konbentzitu zuena 6.6 bilioi inbertitzeko ikerkuntza hauek garatzeko. Bera Madriloa da, baina Euskal Herriaz guztiz maiteminduta dago. Euskera ikasten hasi zen orain dela 7-8 urte, Kirmen Uriberen lagumina da, eta beste, eta hasi zen Donostia International Physics Center lantokia bisitatzen udaretan 2017-2018 urtean. Rafael Justek eta ni lagun dexente ditugu amankomunean, bizitzaren gauzak, ni beraz nun ezagutzen, baina lagunak amankomunean edukita, lagunak bihurtu ginen, eta berak bere ikerkuntzan buruz hitz egiten zidan, nik nire ikerkuntzai buruz hitz egiten nion berari, ez dizuet esan, baina ni nanoteknologian naiz espertua, zerbaitetan espertua baldin ba naiz, eta momentu hortan galdera hau bota genion elkarri, ez? Nanoteknologiak zerbaitetan lagundu diezaioke neurozientziei, hau da, garatu genitzazke metodoak neurozientzietan garrantzitsuak edo interesgarriak izango direnak nanoteknologian oinarrituak. Hasi ginen ikertzen, ikerkuntza bat egiten dezunean, lehenengo gauza da asko irakurtzea, ez? Edo, artikulu pila bat irakurri genituen, hau eta beste, eta horren hildora, gure ideiak, gure pentsamenduak artikulu baten islatu genituen, eta artikuluari jarri genion Time for Nanoneuro, nanozientziak, neurozientziak, eta horren hildora nanoneuro izeneko ekimen bati hasiera eman genion hemen Euskal Herrian eta Estatu Batuetan. Ekimen hori azaltzeko bideo bat prest daukat hemen, ni baino hobeto azaltzen duena, eta barkatu. Volumena igoko da lehenengo. Gure garuneko neurona kopurua gau ilun eta garbi batean ikusten den izar kopuruarekin aldera daiteke. Eta neurona horien arteko konexioak interneteko konexio guztien halako hiru lirateke. Baina zer dakigu benetan gure garuneko interkonexio ia infinitu horiei buruz? Eta izango ote dugu noizbait guk konpontzeko gaitasuna, adibidez Alzheimerra, garun isuriak eta Parkinsona bezalako patologiak?
Egun baditugu tresnak garun aztertzeko, baina oraindik oso bereizmen txikia dute. Erresonantzia magnetikoari esker adibidez, garunaren jardueraren hodeiak ikus ditzakegu, baina ez banakako neuronen aktibitatea. Nola saia gaitezke garuneko patologiak ulertzen edo sendatzen ezin badugu gure garunaren barne funtzionamendua ikusi? Horixe da hain zuzen nanoneurok lortu nahi duena. Banakako neuronen zuzeneko irudiak lortzea bereizmen altuan konponketa behar duten neuronetara iristeko ahalmenarekin. Nanoneuronen helburua 2 nanopartikula mota diseinatzea da. Batetik puntu kuantikoak, kuler telebistetan erabiltzen direnak, eta hemen neuronen jarduera arakatzeko aplikatuko direnak. Bestetik urrezko partikula plasmonikoak COVID-aren antigeno probetan ohikoak direnak, baina lupa gisa joka dezaketenak argiarekin neuronak berotuz, hauek aktibatzeko. Dena planaren arabera irteten bada, teknologia berri bat lortuko da, segurua eta erabat kaltegabea, garunaren barne funtzionamendua ikusteko eta argia erabiliz neurona jakinak aktibatzeko balioko duena. Teknologia horrek aplikazio klinikoak ere izan ditzake garuneko kalteak konpontzeko edo ahuldutako konexio neuronalak indartzeko. Nanoneuro, teknologia eraikitzen zientziaren misterio handienetako baten sekretuak deszifratzeko. Giza garuna. Bueno, ezakit guztiz ulertu dezuten zer egin nahi dugun, eta... Bai, bueno. Nik uste gidoi hori nik idatzi duela ere, bai. Bai. Bueno, asko luzatzen ari naiz, orduan labur azaltzen, transparentzia batzuk kendu egin ditut eta arlo banekilako asko luzatuko nintzala, baina 2 nanopartikula erabili nahi ditugu, erabiltzen ari gera ja gaur egun, nanopartikula baten zentratuko naiz, ez? Gu neuronetan seinale bat induzitu nahi balin badugu, sortu nahi balin badugu, argia nahi dugu erabili, baita ere, aktibatzeko, hau da, argia dagoenean, neurona aktibatu daitezen nahi dugu, neuronak aktibatu daitezen, eta hortarako urrezko nanopartikulak erabiliko ditugu. Nanopartikula txiki-txikiak, 40 nanometro, gauza, urrezko zati txiki batzuk dira, eta horiek neuronen gainean jarrita, argiarekin iluminatzen ditugunean gertatzen dena da berotu egiten direla, partikula hauek. Gauza asko egiten dituzte, konplexuak dira, baina funtsean guri interesatzen zaiguna da partikula txiki batzu diela, non iluminatzen ditugunean berotu egiten direnak. Jazta. Zer gertatzen da? Neuronek berotasuna sentitzen dutenean aktibatu egiten direla. Orduan, hori da gu lortu nahi duguna. Nanopartikulak neuronetara eraman, argiarekin nanopartikula horiek iluminatu, eta nanopartikula horien berotasunaren ondorioz neuronak disparatu egin dezatela, ez? Hori alde batetik, eta gero beste alde batetik, beste nanopartikula ezberdin batzuk erabili nahi ditugu, puntu kuantikoak izena dutena, baina pixka konplexuagoak dira, eta nanopartikula hauei gertatzen zaiena da, eremu elektriko bat, elektrizidadea sentitzen dutenean, beraien kolorea aldatu egiten dutela. Dia bombilla txiki batzuk bezala, ezakit telebistetan ikusiko zenuten QLED eta OLED, QLED gauza guzti horiek, sigla horien atzean partikula hauek daude, QLED kasuan, quantum dots, puntu kuantikoa daude, OLED berdina, baina molekula organikoak, baina azkenean dira partikula batzuk non elektrizidadea sentitzen dutenean, argia emititzen duten. Telebistak horrela funtzionatzen dute azkenean. Hontan oinarritua dauden telebistak, ez? Partikula batzu daude eta telebistak esaten dio partikulari piztu zaitez eta partikula gorria baldin bada, fotoi gorriak sortzen ditu. Gure kasuan, horietako partikula batzuk aukeratu ditugu, non segun eta zenbat elektrizidade sentitzen duen partikulak argi gorria edo berdea emititzen duen. Eta orduan, neurona itzalita dagoenean, partikulak argi berdea emititzen du, simplifikatzen ari naiz, konplexuagoa da, baina eta neurona piztu egiten denean argi gorria emititzen du. Hortan ari geha lanean, konplexua da, eta gaurko itzaldia ez dan hortan zentratu behar, orduan horregatik kendu ditu transparentziak, agian utzi egin behar nituen, baina barkatu. Hori lortzeko, horrelako proiektu bat oso proiektu handia da. Behar dugu jendea nanopartikulak diseinatzeko. Behar dugu baita ere jendea nanopartikulak sortzeko. Behar dugu jendea nanopartikula horiek burmuinetara eramateko, nola baita esateko. Hau da,
nanopartikulak neuronen inguruan jarri eta neuronetan atxikitzeko, adibidez hor badago prozesu kimiko oso konplexu bat behar ditugu baita ere ikertzaileak hori lortzeko. Gero, testak egin behar dira, bai kultiboetan, hau da, nolabait esateko gezurretazko neuronetan edo laborategian erreproduzitutako neuronetan, baita ere arratoietan edo benetazko muestretan, eta guzti hori laborategi bakar baten ezin da egin. Adibidez, ni proiektu hontan, proiektua koordinatzea nolabait esateko orea eta erantzunkizuna erori zait gainean. Hortaz aparte, ni nanopartikulak diseinatzen garatu dut nire karrera akademikoa eta nire karrera profesionala, ez? Orduan ni horren kargu nago. Ni Donostia International Physics Centerren lan egiten dut, DIPC-en, baina Euskal Herrian, Rafa eta ni hasi ginean hau garatzen, hasi ginen Euskal Herriko ikerkuntza talde pila batekin hitz egiten, eta identifikatu genituen 7 ikerkuntza talde ikaragarri Euskal Herrian, eta sare bat sortu genuen. Gaur egun Basque Nano-Neuro Network izenekoa, toki ezberdinetan, Donostia International Physics Center Donostian dago, obviamente, MPC baita ere Donostian dago, Biodonostia Donostian dago, gaur egun Biogipuzkoa da bere izena, ez Biodonostia, eta gero Leioan edo Bizkaian biofisika eta txukarro ditugu, Teknalia ere Donostian eta Bizkaian ere bai, eta Columbia Unibertsitatean, Nova Yorkeko unibertsitate bat da, non Rafael Justek lan egiten duen, eta baita ere networkaren parte da, Stanfordeko unibertsitatea baita ere sartuta dago, eta sare hau sortu genuen, esperimentu hauek aurrera ateratzeko, eta etorkizun baten, zeinek daki, agian terapia den bat garatzeko edo lako bat. Zorte handia izan genuen, Eusko Jaurlaritzak segituan gugan konfiantza handia jarri zuelako eta diru multzo bat eman zigun guzti hau martxan jartzeko. Eta hurrengo urtean laborategi bat sortuko dugu espreski, orain sare bat bezala lan egiten dugu, bakoitza bere laborategietan, ez? Hurrengo urtetik aurrera ja laborategi bat edukiko dugu, danok toki hortan esperimentuak egiteko, ez? Orduan Eusko Jaurlaritzari eta ikur programari eskerrak eman nahi nizkioki baita ere, ez dakit noiz bait ikusiko duten hau, baina eskerronekoa izatea gustatzen zait eta beraiek gabe izango genuke hauekin. Gauza da, oso azkar erakutsi nahi nizuen, lehenengo emaitzak oso positiboak direla, hemen Donostiko neska bat dago esperimentu hauek egiten, bai Donostian, bai Estatu Batuetan, eta hemen ikusten dezutena da neurona multzo bat, ez dira oso argi ikusten, azkenean mikroskopio normal baten irudi badau. Hemen pipeta antzeko bat ezakit ikusten dezuten, baina kabloietako bat da, azken finean, eta Teresak egiten duena, Teresa da bere izena, da nanopartikulak jarri hemen, gero elektrikoki neurtu neurona konkretu baten aktibitatea, eta laser batekin iluminatzen ditu neuronak eta nanopartikulak denbora batean. Hemen marra urdintxo hauek, marra potolo urdin hauek dira laserra piztuta dauden periodoak, ez? Eta txuriz laserra itzalita dagoen tartea. Eta ikusten dezutenez, eta beltzez dakagu neuronaren seinale elektrikoa. Orduan ikusi dezakezute non argia piztuta dagoenean neuronak nola disparatzen duen, eta argia itzaltzen dagoenean nola neuronak ez duen disparatzen. Gauza hauek ja frogatzen ari gera. Zerbait garrantzitsua esan nahi nizuen, zergatik ari gara hau egiten, teknika hauek ez dutelako modifikazio genetikorik behar funtzionatzeko. Eta bestalde ez dugu ebakuntzarik aurre ikusten ez dare hau noizbait funtzionarazteko. Orduan, bi munduetatik parteriko berenak hartzen saiatzen ari gera, eta hortan gabiltza. Orain, hitzaldiarekin bukatzeko, nahiko luzatzen ari naiz eta neuroeskubideei buruz hitz egingo nuela esan dizuet ere bai, hau ere bai, irudi hau eta bideoaren irudia eta bar erakusketatik atera dut, informazio gehiago dakazute hor. Behin baino gehiagotan aipatu dudan bezala, gauza hon asko aurreikusi ditzazkegun teknologia hauen inguruan, ez? Gaixotasunak sendatu, gure bizitza hobetu, hau eta beste. Baina baita ere gauza txarrak ere aurreikusi ditzazkegu, ez? Pertsona batek enpresa bat sortzen baldin badu eta diru asko baldin badauka horrelako teknologiak garatzeko, zeinek daki etorkizun baten gure pentsamenduak irakurtzeko gai ez izango diren edolako zerbait, ez? Twitteren adibidea oso esanguratsua da niretzako, azkenean pertsona horrek pentsatzen
zuen, bakarrik ezin zuen ezer komunikatu, ez? Eta nolabait makina horrek zer pentsatzen zuen ikusteko gai izan da, ez? Hori esku publikoetan, edo nolabait esateko, edo ikertzaileen eskutan dagoen bitartean ondo egongo da, baina enpresa bat baldin badator, agian esaten digu bitu gai honekin irakurri, ez dakit, tweetak bidali ahal izango dituzu bakarrik pentsatzen, baina gero gu nahi ez dagunean agian gure pertsamenduak irakurtzen ditu, zein edaki, ez? Orduan, horren aurrean, ez dakit kontziente esaten, espero baietz, zientzialariak, gizakiak era, eta bildur ferdinak konpartitzen ditugu. Eta kasu hontan oso ekimen polit bat jarri zuten martxan Rafael Juste, mendakazute argazki hontan, eta bere lagun eta lankide askok dela neuroeskubideen ekimena. Zer lortu nahi dute ekimen honen bitartez? Gizakion eskubideen deklarazioan, ez dakit ondo esaten ari naizen euskeraz, egongo da hitz, ez dakit esaldi itxi bat horretarako, gizakion eskubideen deklarazioan 5 eskubide berri sartu nahi dituzte. Zergatik, aldi batetik, deklarazio hori sortu zenetik aldaketarik egin ez zaizkiolako deklarazioari eta pentsatu dutelako badala garaia gauza batzuk aldatzeko. Eta bestalde, 5 eskubide berri hauek teknologia hauen arriskuen aurrean babestu nahi gaituztelako. Eta horregatik daude burrukan, basikamente. Zeintzu dira eskubide hauek? 5 dira. Alde batetik, erabaki, nola esaten duen euskeraz? Erabakimen askea, libre albedrio edo delakoa babestu nahi dute, hau da gure askatasunean inongo influentziarik inorrek ez edukitzea, babestu nahi dute. Eta lortzen ari dira, jakin dezazutela. Beste alde, bidezko sarrera bat garantizatu nahi dute. Hau da, etorkizun baten, imaginatu dana modu distopiko baten egiten duela aurre ez, eta gure ahalmenak handitzeko gai garela, ez? Imaginatu gure burmuina internetarekin konektatu dezakegula eta bapatean munduko informazio guztia eduki dezakegula gure burmuinean eta bar. Ez da oso ezberdina ez dara mobilatera eta begiratzean, baina alata guztiz ere, ez? Imaginatu horrelako gauza gertatzen direla eta gure ahalmenak handitzeko gai garela, ez? Ziurtatu nahi dute hori horrela baldin bada guztiontzako zerbait izango dela, hau da. Ez dela horrekin komerzializaziorik egongo. Zergatik, noski jende aberatsa eta jende pobrea munduan existitzen jarraituko du, maila baten edo besten, eta imaginatu gailu hauek sortzen dituztela eta supergaresti jartzen dituztela, orduan, agian, gure gizakion espeziea bitan banatu genezakelako aurrek guspena daukate, ez? Nun batzuk ditugun ahalmen berezi batzuk eta beste batzuk ez dituzten, diru gutxiago dauketelako, ez? Pixkat azkarrago joten saiatuko naiz, baina bueno. Gero, bestalde, gure nortasun pertsonala babestu nahi dute baita ere, hau da, gailu hauen bitartez inorrek ez izatea kapaza gure nortasuna aldatzeko, pribatasun mentala baita ere, hau da, inorrek ez edukitzea gure pentsamendutara akzesoa, guk ez baldin badiegu baimen ematen, agian medikura zoaz, ez dizute burmuina ikertu behar dizugu, ezagize gaixotasun sendatzeko, ni gutxinez, esango nioke medikuari bai, mesedez, begiratu zazun ere burmun barruan, eta sendatu idazu ez. Baina enpresa bati ez nioke baimen hori emango ez. Eta azkenean, alborapenen aurkako babesa baita ere, hau pixka eta raroa da ulertzen, baina baita ere adimen artifizialak ezakidak izuten, baina sesgo oso profundoak ditu, ez? Azkenean pentsatzen dugu zerbait objektiboa sortu dezakegula, baina gauzak ez dira horrela izaten, eta sesgo hauen aurrean, ezakit euskeraz alborapenen aurreko babes bat eskaini nahi du, hau da, darontzako berdina izango dela, eta makina hauek ez dira baltzurtuko nolabait esateko, ez? Honekin bukatuko dut, hala ere, gauza pare bat esan nahi nituen, leheno egin detorrela keinua eta erakutsi dizuet, pentsatzen baldin badezute gaur egun babestuak egon barko gineke. Ezakit kontziente zeaten, beldurra handia ematen dute makina guzti hauek, baina mobila erabiltzen dugunean ez dugu pentsatzen nola erabiltzen dugu mobila eta ondorioak berdina dira. Azkenean, gure informazioa, nire informazioa doain eta denbora guztian ematen diet enpresek nik gandik nahi dutena jakin ahal izango lukete, nik gustatzen zen pentsatzea ez daukatela inongo interesik, baina zein edaki, eta abar, eta nik uste dut hau berandu iristen ari dela ez teknologia hauek azkarregi garatzen ari direlako, baizik eta dagoeneko
zakit, gaitzaia egina dagoen edo ez. Eta bestalde, baita ere, bukatzearren, bi gauza lehenengo hau erakutsiko dizuet, interesa baldin badakazute, orain dela oso gutxi pasadan astean, hasi zen Tabakaleran, Donostian, zinea eta zientzia zikloa, ez dakit ezagutzen dezuten, baina eta ziklo horren barne, aurten pelikula hau emitituko dugu, Theater of Thought, pluralen zeiten dut, Donosti International Physics Centerrek antolatzen duelako, eta nik parte hartzen dudalako. Eta, Rafael Just eta ni egongo gea gero pelikularen sarrera egiten eta galderak erantzuten, interesa baldin badakazute. Martxoak 15 da Donostin, eta gero Euskal Herri osoan beste egun batzutan. Eta bukatzeko, eta orain baietz, gustatzen zait pentsatzea batzutan iraganera egiten dut, eta konturatzen naiz, ezakit nire amonaren generazioan irratia iritsi zala beraien bizitzara, edo telefonoa iritsi zala beraien bizitzara, eta ordura arte ez egoela horrelako gailurik, ez? Horri errevoluzio teknologiko bat deitzen diogu gaur egun, ez? Ordura arte, ezakit, sorian arreba bat baldin bat zenukan ezin zenun berarekin hitz egin, eta momentu hortatik aurrera nahi zenunean telefonoa hartu eta hitz egin zen ezake, ez? Nere gurasoen generazioan ikusi genuen adibidez gizakia ilargira iristen, nolabait esateko, ez? Pasada bat iruditzen zait niri. Gure generazioan ordenagailuak eta interneta ezagutu ditugu errevoluzio bezala, ez? Eta nere hilobetan pentsatzen detenean ni konturatzen naiz gaur egun oraindik ez dugula horrelako, beraiek ez dutela horrelakorik ikusi. Behin esan nien TikTok eta Instagram ez dala errevoluzio teknologiko bat, ez, negozio bat baizik. Orduan, ez dakit zein izango da urrengo errevoluzio teknologikoa, baina, hemen gaur aurkeztu dizuedana, aukera anitzetako bat da. Eta, honekin amaitzen dut, benetan, eskerrik asko atentzio guztiagatik, hemen aguantatzeagatik ordu osoa, 45 minutu izan bartzian. Oso denbora gutxi dakagu galderak erantzuteko, eta baina, ni kontentu erantzungo nituzke, baina mesedez galderak izan daitezela, bestela eternizatuko geha hemen. Eta ez baldin bago galderarik, lasai. Horrela baldin bada, afaltzeko gogoak edukiko dituzue. Mila esker, eta horrengo arte.